nahi duzunean. Eskerrik asko denoi etortzeagatik eta gonbidatu gaituzuelako gure esperientzia partekatzera. Aurreko hitzaldietan ikusi dugun bezala, komentatu den bezala, adimen artifiziala eta datuek lagundu egiten dute erabakiak hartzen, zerbitzu publikoak hobetzen eta balioan jartzen herritartasunen eskubideak. Guk sinisten dugu potentzial horretan noski, baina argi dugu gainera eta Isidorok esan du, teknologia ez dela xede bat, baizik eta bitarteko bat. Eta horregatik, aplikatu egiten dugu arazoa konpontzen dituen kasuei eta balio ematen diguna bai erakunde publikoetan eta baita herritarrei laguntzeko. Eta gaur dakardan adibidea horren adierazlea da. Erakusten du nola automatizazioak inpaktu zuzena izan dezakeen pertsonen bizitzengan. Hain zuzen ere, familia zaurgarriak ez daitezen iluntasunean gelitu ikusten duzuen bezala izenburuan. Ezagutzen ez bagaituzue, Kataluniako administrazio oberta delakoak helburutza du eraldaketa digitala bultzatzea sektore publikoan Katalunian. Zerbitzu ematen diegu 2.200 bat administrazio erabiltzaileri, parlamentuari, unibertsitateari, baina batez ere tokiko administrazioei. Zerbitzu komunak ematen ditugu administrazio digitalean eta baita 2 milioi eragiketa baino gehiago egiten ditugu egunean. Fakturak, jakinarazpenak, gainera interoperagarritasun nodoa gara Katalunian, joan den urtean 78 milioitik gora eragiketa egin genituen erakunde publikoen artean. Zerbitzu digitalak ere eskaintzen ditugu, 4 milioi baino ziurtagiri digital gehiago egin genituen. Hori esan ondoren, zein da testu ingurua? Katalunian pobrezia energetikoa ikaragarri handitzen ari da. Herritarren 9/9 baino gehiago arazoak dituzte beren oinarrizko hornikuntzak ordaintzeko. Eta 30% arazoak baino gehiago zenbateko oso handi bat eskaini behar dio bere diru sarreretik energia kostua ordaintzeko. Beraz, pertsona asko dute ura, argia, gasa mozteko arriskua. Kataluniako lege autonomikoak babes berezia eskaintzen dizkie pertsona hauek. Ezin da hornikuntza oinarrizko bat moztu, gizarte zerbitzuetatik badabilin badago txosten bat esaten duena zaurgarritasun egoeran dagoela familia hori. Esparru legala argi dago, baina nola eramaten da praktikara? Praktikan lege honen implementazioaren arabera 50 enpresa hornitzaileak zerrendak bidaltzen dizkie, ordaindukapeko zerrendak bidaltzen dizkie udaletxeei, eta 800 udaletik gorak ebaluatu behar dituzte zerrenda hauek eta txosten bat egin behar dute titular bakoitzarentzat, eta hori 15 egun baina gutxiagotan. Beraz, esparru legala argi dago, baina prozesua ez da eraginkorra. Ez eraginkorra, mantsoa da, eta ez eraginkorra. Ez baditu estandarrik. Konpainiak bialtzen dituzte fitxategiak nahi duten bidetatik eta nahi duten formatutan, izan daiteke Excel bat, izan daiteke PDF bat, egoitza elektronikotik sartzen den esate baterako, eta zaurgarritasun txostenaren ere beharra ere badu. Prozesu hau batez ere paperean oinarritzen da, udaletxeek ordaindu gabeko zerrenda jasotzen dutenean, zerrendetan agertzen diren pertsonari hitzordua ematen diete, gizarte zerbitzuetan ager daitezen, eta gutun bidez egiten dute prozesu mantsoa. Eta gainera oso erantzun gutxi izaten duena. Eta pertsonak joaten direnean bulegoetara, dokumentu pila bat eskatzen zaizkie paperean beren egoera ekonomikoaren berri emateko nomina, kontratuak, ziurtagiriak. Gainera, interoperagarritasuna blokeatuta dago, dakizuen bezala datu horietako asko erabilgarri daude datu baseetan, baina udaletxeek ez dituzte erabiltzen, nahiago dute herritarrei eskatu. Lehenik eta behin baimena eskatu behar baita datu base hauetan sartzeko eta prozesu mantsoa da juridikoki eta administratiboki. Baimen hori lortzen dugunean, ez duzu pertsona hoien arkakotasuna izan behar beren datuak konsultatzeko. Eta bieraz hoiegan izan direnean, gero gizarte langilea konsultatu egin behar ditu datuak eskuz, pantailetik, udaleko sistema informatikoa ez dagoelako sartuta interoperagarritasun datu baseetan. Zer gertatzen da, udala handietan, baliabideak
handiak eskaintzen dituztela lanaldi oso txosten hauek egiteko, eta txikiak ez dira iristen, eta ondorioa larria da, 161.000 argi mozten dira urtean. Arazo honen aurrean, piloto bat ezarri dugu, gure erakundean, automatizatu egiten duena eta estandarizatu egiten dituena txosten hau odeian dagoen plataforma baten bitartez. Nola funtzionatzen du? Gizarte langileak fitxategia igotzen du plataformara. Plataformak automatikoki normalizatu egiten du fitxategia, formatu bakarra izan dezan. Eta hasten da txostenaren igorpena lantzen. Lehendabizi konsulta automatizatu bat egiten du erroldan. Ikusteko ea titularrak udalerrian bizi den. Ez bada bizi, orduan txosten bat egiten du, esan ez dagokiola zaurgarritasuna neurtzea. Bizi baldin bada herrian beste konsulta bat egiten du ikusteko ea espediente sozial bat irekita duen. Zergatik egiten du hori? Espediente sozial bat irekitzen denean, jaso egiten da pertsonaren aurkakotasunik eza, eta bere baimena datu basetan sartzeko eta bere datuak ikusteko. Eta horrela laguntza soziala lortu ahal izateko. Ez badago espediente sozialik, ez badago aurkakotasunik, ezin dira datuak konsultatu, eta orduan txosten bat egiten da, esanez ezin dela zaurgarritasun egoera kreditatu, ez dagoelako datutarik. Espediente soziala irekita baldin badago, datu base horietara sartzen dira datu guztiak. Konsultatu egiten da errenta, ze prestazio sozial jasotzen ditun, gainera desgaitasunik ote duen, mendekotasunik, eta datu horiekin guztiekin algoritmo batek erabakitzen du familiaren diru-sarrerak zeintzuk diren eta ea zaurgarritasun egoeran dagoen. Ea diru-sarrera horiek badagoen atari batetik bera, edo atalase batetik bera. Hau egiten da, zerrendan agertzen den pertsona guztientzat, behin kalkulatu da zein den zaurgarritasun egoera, elektronikoki sinatuta, gizarte langileari lotura bat bidaltzen zaio, esteka bat biltzen zaio, sartu ahal izateko. Horrela, herritarrek ez dute zertan atzea eta aurrera ibili behar, eta udaletxeek txosten hauek egin dezakete, modu automatikoan, eta datu fidagarriekin, eta gainera modu estandarizatuan. Automatizazio prozesu guztietan gertatzen den bezala, langak daude, oztopoak daude. Guk aurkitu ditugun oztopo nagusiak hauek izan dira. Hau da aurkakotasunik ez eza lortzea, hau da botila lepoa edozen proiektutan. Hau da interoperagarritasun datuak behar baditugu. Guk konpondu dugu aurkakotasunik gabe, baina ordendu gabeko zerrenda guztietan dauden pertsonak ez dute espediente sozial bat. Kasuen 52 ari gara hartatzen gaur egun. Eta aurrera egiteko elkarrekintza batean saiatuko gara lortzen aurkakotasunik eza hori klik bakarra eginez mugikorrean, modu bizkorrean lortu ahal izateko eta atzera eta aurrera ibili gabe. Konplexutasun juridikoak ditu, baina hoxe da egin beharreko urratsa. Beste oztopo bat. Datuak ez daude normalizatuta. Eta hau ere gertatzen da, hainbat jatorri duten datuak lantzen direnean, zerrendetan agertzen diren helbideek ez dute formatu berbera erroldari dagokionez. Eta beraz, erabiltzen da, erabili behar dugu berdintasun edo antzekotasun algoritmo bat hori kudeatu ahal izateko eta gizarte langileak errebisatu ahal izateko kasu jakin bat. Beste arazo bada, ez zeudela estandarrik diru-sarrera kalkulatzeko orduan. Eta hori funtsezkoa da, zaurgarritasuna ezarri ahal izateko. Ez du esaten A gehi B gehi C batu behar da. Gu esertzen geha gizarte zerbitzuetako teknikariekin pilotuan parte hartu zutenekin eta ikusi genuen ze datu zeuden eskuragarri datu basetan eta nola egin behartzen kalkulua jakiteko zein zen familiaren diru-sarrera. Behin hori egin ondoren, balidatzen dugu modu kualitatiboan, eta ikusi genuen, hainbat elkarrekitza egin ondoren, emaitza zetozela familiako egorarekin 9% behintzat. Gainera lehen komentatu da, edozein teknologia, proiektu,
ez bakarrik adimen artifizialean ez dela bakarrik honetan oinarritzen. Gainera badirela antolakuntza alderdiak eta lege alderdiak. Garrantzitsuenetako bat da aldaketa kudeatu egin behar dela, gauzak egiteko modu aldatu egiten da. Gure kasuan ez da arkakotasunik egon gizarte langileentzat, asteak eskatzen zizkien lan bat zen hori, ordu betera batzutara bakarrik pasatu bai zen. Helbide elektroniko bat, mezu elektroniko bat jaso eta beren lana egin zezaketela. Beste gai garrantzitsu bat da azalgarritasuna. Oso garrantzitsua da justifikatzea zergatik algoritmoa iristen den emaitza horretara. Eta horregatik egindako kontsulta guztien froga gordetzen ditugu eta dokumentu bat sortzen dugu non zehaztu egiten diren algoritmoak egin dituen kalkulu guztiak eta ze datu dauden gizarte langileak auditatu ahal izateko eta egiaztatu ahal izateko. Beste alderdi garrantzitsu bat da erabaki automatizatuak ezin direla algoritmo baten esku utzi, batez ere eskubideak tartean daudenean. Gomendatu egiten diegu, piloto bat egiten duten udaletxei, hau da, argia mozten denean adibidez, hori esku zerrebisatu behar dela. Eta azkenik Isidoro komentatu du jadanik, arauen betetzea dator, bai datuak babesteko legea, ENS-A ere bai, datuen babeserako inpaktu azterketa bat egin behar izan dugu. Eta kasu honetan, adimen artifiziala guk erabiltzen dugun hori, ez bakarrik machine learning arlokoa, eta ez sortzailea edo neuronala, sistema deterministiko bat arauetan oinarrituta, hori litzateke sartuko arrisku egoeretan. Baina aplikatu egiten dugu gainera gardentasun algoritmikoa. Hau da, jardunbideko kietan horrela eskatzen baita. Azaldu egiten da algoritmoak zer egiten du, ze arrisku dauden, nola egiten duen pertsonengan. Eta datuei dagokienez, proiektuaren inpaktu argia da. 2008an hasi ginen 3 udaletxekin, eta orain 20 udaletxe ditugu implikatuta edo pilotuaren faseren batean, 20 hauetatik 10 jadanik erabiltzen dute plataforma bere eguneroko lanean. Eta 2025an 20.000 txosten baino gehiago sortu zituzten, modu automatikoan. Inpaktua erakusten duen metrika hauxe da. Fitxategi bakoitzak, ordaindu gabeko fitxategi bakoitzak, dozenaka kasu izan ditzazkena, 4 ordu behar izaten dituela ebazteko. Agian ez dirudi oso datu bikaina denik, baina ulertu ahal izateko ze konplexutasun duen, txosten bakoitzak 30 kontsulta izan ditzake interoperabilitasunean. Eta, honekin ja amaitzen dut, pilotu honi esker pasatu gara. Asteak hartzen zituen prozesu batetik, eskuz egiten zen prozesu batetik, ordu batzuetan egitera. Eta